une batetik bestera hirugarren txandari emango zaio hasiera. Hemen ditugu Teka Liga biko lau oiarrak, lehen kaletik Argote Plentxitarra, bigarren kaletik Castro, hirugarrenetik San Pedro eta laugarren kaletik Hondarribia. Dentro de unos minutos comenzará la tercera y última tanda. La primera calle para Arcote, la segunda para Castro, tercera calle para San Pedro y cuarta para Hondarribia. Irten dira lau oiarrak, Plentzia, Castro, San Pedro eta Hondarribia. Gogoratu oraingoz ligako liderra Castro dela, 3 bandera lortuta Kantabriako talde historikoa. Hondarribia dago ligan bigarren 2 banderekin. Txampa ederra lau traineruek, ea gaur zein nagusitzen den. Oraingoz denbora onena, hobetu beharreko denbora Ibaikarena da. Gogoratu 22 minutu eta 42 segunduko denbora. Gogoratu guztioi, gaur 3 estropada izan ditugula herrian eta hoiek egiteko babesleak behar dira. Arraun klubak babesleak ditu, hausek izan dira gure laguntzaileak: Mardu, Salegi Jatetxea, Elkor, Arkoiris, Seguros Bilbao eta Nova Diet. Ligak ere badu bere babeslea, Zerbeza, hemen Paul Muturrera hurbildu eskero, baduzue Zerbeza, Euskal Herriko zerbeza hau probatzeko aukera. Zerbeza. Out your door, I don't care anymore. Engines loud, cars go racing by. This town bores us all. We have nothing left to hide. La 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 la. Good hope brings out the best in us. The worst is yet to come. La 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 la. Good hope brings out the best in us. The worst is yet to come. Spin around and we can't all fall down now. Music's a war drum. Should I stay or should I run? This scene's been played out a million times. This town bores us all. We have nothing left to hide. La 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 la. Good hope brings out the best in us. The worst is yet to come. La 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 la. Good hope brings out the best in us. The worst is yet to come. Spin around and we can all fall down.
Ziabogako denborak. Estropada buru Castro 5 minutu 18 segundoko denborarekin. Bigarren Hondarribia 5 minutu 21. Hirugarren San Pedro 5 minutu eta 23 segundu. Eta laugarren Arkote 5 minutu eta 28 segundu. Ya tenemos los tiempos de la primera Ziaboga. En proa de regata la Marinera de Castro, 5 minutos 18 segundos. Hondarribia segundo a 3 segundos, 5.21. Tercera San Pedro, 5.23. Y cuarto Arcote, 5.28. Ziurra ematen duena lau ontzi hauen artean egongo dela bandera, Zumaiko Ikurriñako 5. bandera, izan ere lau ontziek mundakaren denbora hobetu baitute, bigarren tandako denbora guztiak hobetu dituzte eta la Marinera eta Hondarribia estropada buru, ligako bi oilarrak. Castrok 3 bandera jada irabazita, gaur laugarrena irabazteko gogoarekin. Hondarribia dago 2 bandera irabazita, ea gaur zer ikusten dugu. Hemen datoz hirugarren tandako lau ontziak. Castro bigarren kaletik, laugarren kaletik Hondarribia eta hirugarrenetik San Pedro leia bizian. Lehen kaletik Arkote pixka eta txerratzeago. Ea Castro estropada buruan, bigarren Ziaboga hartzeko pres. Animo, txalo bero bat guztiei. Ea Castro hemen da, bigarren Ziaboga hartzeko prest. Baditugu bigarren Ziabogako denborak. Castro denborarik onena 10 minutu eta 43 segundu. San Pedro bigarren 3 segundutara 10 minutu eta 40 segundurekin. Hirugarren Hondarribia 10 minutu eta 50 segundu. Eta laugarren Arkote 11 minutu eta 2 segundu. Ya tenemos los tiempos de esta segunda Ziaboga. La Marinera de Castro, el mejor tiempo ha marcado 10 minutos 43 segundos. Segundo San Pedro 10.46. Tercera Hondarribia 10.50. Y cuarta Arkote 11 minutos 2 segundos. Basoak nondikan ora ez da
zikituetatik Azurekatu eta eraman naute Salbatu nauzu baina ez nauzu maite Hori azken usua, goxua Ez zutu behar zaitu banerarte Azurekatu eta eraman naute Salbatu nauzu baina ez nauzu maite Hori azken usua, goxua Ez zutu behar zaitu banerarte Musutxue maitie hartu ixu guztixe ero aixu bixo tristie zure bixotzarekin emoiztasu portxue sorgine atetxu bate berdine begitxu gorixe Samine, sendatu isu nirekin Gero ez natzien, laga isu etzien Zure marrugi usaintxue Ta ez eixu pentsa ez dela erreza Gauza politxek pentsatzie Emoiztasuz musutxue Maitie hartu isu duxu Guztixe ero aixu bixo Tristie Emoiztasu portxue Sorgine atetxu bate Berdine begitxu gorixe Samine sendatu isu nirekin
Arazo tekniko batzuk izan ditugu, ikusi dezuenez, Castro irabazi du bandera, azken txampa bikaina egin du, bigarren sartu da San Pedro eta hirugarren Hondarribia, orain hemen Arkote, Plentxitarra, Japara, Arkote, orain izango ditugu denbora ofiziala, baino La Marinera de Castro irabazi du Zumaiako 5. ikurrina hau, bigarren izan da San Pedro, hirugarren Hondarribia eta 4. Plentzia. Baditugu denbora ofizialak, Castroko La Marinerak irabazi du bandera 21 minutu eta 56 segunduko denborarekin, zorionak Castrori. Bigarren izan da San Pedro 21 minutu eta 52 segundu. Hirugarren Hondarribia 22 minutu eta 4 segundu. Eta 4. Arkote 22 minutu eta 21 segundu. Beraz, baditugu dagoeneko sailkapen ofiziala, gogoratuko dugu, Castro izan da lehen postuan, bigarren San Pedro, hirugarren Hondarribia, 4. Arkote, 5. Ibaika, 6. Lutxana, 7. Mundaka, 8. Getxo, 9. Kolindrez, 10. Donostiarra, 11. Bermeo, 12. Zumaia B, 13. Oiartzun eta 14. Honen bestez, eskerrik asko guztioi, por lo tanto, muchas gracias a todos y hasta otra.